Bideo honetan 79. ariketa egingo dut. Eta dino idatzi erroketak satikizko berretzailea duten berreketa gisa. Hau da, adierazi behar dugu berreketa lez. Benga, hasten gara orduen. A. Erro A, erro A. Bale, kasu honetan, A sartuko dugu bigarren erro barruen. Bai, orduen eukiko genduan. Erro, A berbi bidera. Edo azken baten errotzelen arteko biderketa, izango litzateke bi bider bi lau, A ber iru. Eta berreketa lez, A ber iru laurden. B. Iru erro, A erro, A erro, A. Bale, lehenengo sartuko genduan erro hau, bestearen barruan, orduenekiko genduan iru erro, erro karratu, eta orain A sartzen bada barruen, izango da A karratu, bider dagoana, eta erroa. Bale, orduan, hemen daukagu A ber iru, eta sartuko genduan hirugarren erro honetan. Orduan, izango litzateke A ber iru berbi. Beraz, eukiko gendu zan. Hiru errotzaileak eta A ber iru berbi, A ber sei, bider A. Errotzaileen arteko biderketa, iru bider bi sei, bider bi amabi, amabi erro, A ber zazpi. Eta berreketa lez, A ber zazpi, amabiren. C. C izango litzateke. Erro, A, zati, erro, A. Bale, hau era desberdinetara egin alda. Bale, nik egingo doan izango da ipini. Erroa zenbakitzailean eta izendatzailean erroaren erroa, beraz, lau erroa. Bale. Eta orain ipiniko dut berreketa lez zenbakitzailea eta baita izendatzaile orduan. A ber bat biren, zati, A ber bat laurden. Bale, berreketen arteko zatik eta berrekizun berdina dekogunez, berretzaileen arteko kenketa egingo dut orduan. A ber bat biren ken bat laurden, bai, MKT-a ipintzen badugu, izango litzateke A ber bi ken bat laurden, edo A ber bat laurden. D. Bueno, D zuzen, ez? D zuzen izango litzateke A ber minus bat eren, E, beba, izango litzateke A ber minus bat biren, izendatzailean dago zalako. F, izango litzateke A ber iru biren. G, izango litzateke A ber minus bat laurden. H, izango litzateke A ber bost laurden. Eta I, izango litzateke A ber iru laurden.